Gaur, museoko pieza berezi batez hitz egingo dugu, historia handia duena atzean. Josefita Txaluparen erreskatearen kuadroa sari gara. Anselmo de Guinea pintore ospetsuak margotutako olio pintura honek, 1889. Urteko uztailaren biko gertakizun bat islatzen du. Castroko kostaldearen aurrean, arrantzale batzuk ondoratu zirenean hain zuzen. Ramon de la Sotaren jateak, goizeko izarrak, marinoak erreskatatu zituen. Denak bizirik atera ziren, 14 urteko mutiko bat eta 24 urteko beste gazte bat izan ezik. Sotak, bere laguna den gineari, biziraun zuten arrantzaleen etxeetara joatea eskatzen dio, bere aurpegiak hartzera. Hauek, eskerrak emateko, gertakizuna Ondarroako kofradian idatzitako euskarazko dokumentu batean jaso zuten. Irudian, testu honen itzulpena ikus dezakezu. Laburbilduz, Ginea mailako pintore batek benetazko gertakizun bat islatzen du kuadro honetan. Benetazko pertsonak eta aurpegiak erretratatuz.